Argiaren podcastak. Matxin, Elidika, bai, bai. Matxin ez da entzuten, hau alarman bat edo izan behar du bestela. Zara korropa, no? Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide. Bueno, hau egonarria saioa da eta gu Eli eta Matxin gea. Eta gaur landuko da egun gaia basoa edo basogintza izangoa. Eta hortako Errez Kooperatibako etorriko zaizkigu, baina behiek etorri horretik egin. Stitxuk, datu irakurketa datingo dugu, unon Stitxuk. Unon. Bueno, bai, Euskal Herriko basoi buruzko datu batzuk emango ditugu, eta lehenik, ba, bueno, titular positibo bat. Europan baso gehien duenetako bat da gure lurraldea. EAen azalera osoaren 168% da basoa, eta Nafarroan azalera osoaren 164%. Europan berriz, azalera osoren 137% da basoa. Eta baso gehien dituzten herrialdeak, bai Finlandiak dauka 166% eta Suediak 163%. Bueno, datu hauen barruan sartuta daude zuhaiztiak eta zuhaitzak ez diren mendi eremuak ere. Ba, larreak, sastrakak, arkaitzak, zuhaiztiak gutxiago dira noski. Esaterako Euskal Herri osoaren azaleraren 141% dira. Eta Euskal Herriaren barruan ere badaude bi eremu oso desberdin. Batetik isurialde Atlantikoan azaleraren 152% dira zuhaiztiak eta isurialde Mediterranearrean berriz azaleraren 134%. Eta norenak dira basoak eta landaketak? Bueno, ba, Nafarroan zuhaiztien 162% dira publikoak. EAen berriz askoz gutxiago, basoen 149% dira publikoak eta landaketen 127%. Baina EAE barruan ere lurralden artean alde handia dago. Araba da baso publiko gehien daukana, basoen 83% dira publikoak, Bizkaian 125% bakarrik eta Gipuzkoan 124%. Eta landaketetan ere Araban dira publiko gehienak, 154%, Bizkaian 24% eta Gipuzkoan 19%. Bueno, landaketa pribatuetan egurgintzako lobby oso indartsua dago eta geroz eta gehiago hien eskutan gelditzen ari da, ba, lurra. Nolako basoak ditugu? Ba, hor ere lurralden artean aniztasun handia dago. Nafarroan zuhaitzen 101% bakarrik dira kanpoko espeziak, nagusi dira pagoa, ba, zuhaitz guztien 137%, aritzak 117%, mendiko pinuak 115%, artea 109%, EAen oso bestelako panorama daukagu, insignis pinua da nagusi, eta gaur egun ja eukalipto gehiago dago aritza baino. EAe barruan ere, Gipuzkoa eta Bizkaia dira egoera larrien dagoena, esaterako insignis pinuak EAe osoan 125%, zuhaitzi guztien 125% dira, pagoak 113%, gero datoz 106%, erkametzak, arteak eta eukaliptoak, eta esan da bezala, aritza gutxiago da eukaliptoa baino, 104%. Bueno, oraindik oso nabarmen insignis pinua da nagusi, baina epe luzera begira aurrikusi daiteke agian eukaliptoa izango dela nagusiago. Zergatik, ba, azken 17 urteetan oso behera egin duelako insignis landaketek, besteak beste gaitzagatik, eta berriz eukaliptoak urtean 1000 hektareako azkundea izan duelako. Eta beste pista handi bat ematen digute, ba, zuhaizi gaztei begiratzeak, ezta? Zuhaitz gaztei begiratzen badiegu, gaur egun EAen gehiago dira eukaliptoak, pinuak baino. Eukaliptoen hektareak 16.000 dira eta insignis pinuarenak 11.000 gazteetan. Bueno, lurraldeka ere oso desberdina da eukaliptoaren egoera, EAe barruan, Bizkaian da nagusi, 22.000 hektarearekin, Gipuzkoan 1.500 hektarea dira eukalipto, eta Araban 1.400. Baina ikusten badugu, azken 25 urteetan lurralde bakoitzan izan duen bilakaera, ikusten dugu Araban murriztu egin dela eukaliptoa, oraindela 25 urte bazirela 3.500 hektarea, eta orain esan dugun bezala 1.400 direla, jetxin dute, berriz, Bizkaian laukoiztu egin da, 6.000-tik 22.000-ra pasada, eta Gipuzkoan ia irukoiztu eginda, 666 hektaratik 1.500. Bueno, eta aurrera begira, gure burari egin diezaiok egun galdera bat da,
Aber, zertarako nahi ditugun basoak, ez da? Gehiago, bioniztasuna kinkalarrian dagoenean eta klimalarrialdia bizi dugun honetan. Bueno, ba, hor, badago eredu talka bat. Batetik, basoan zuten dugunean zer etortzen zaigu Euskal Herritarroi. Ba, eremu eder eta basati hori, zuhaitz oso desberdinez osatua, sistema kompletsu bat, landare jaio berriak eta usteltzen ari diren enborrak daudena, ez da? Eta halako baso osasuntxuek, ba, dirutan ordaindu ezin diren onurak ekartzen dizkigute. Badakizkigu, baina merezi du ospatzea. Bat, oxigenoa sortzen dute. Bi, hostoekin kutsatzaile partikula finak xurgatzen dituzte eta justo hoiek dira hirietan arnaz arazo gehien ematen dizkigutenak. Hiru, karbono dioxidoa atzematen dute eta badakigu klima aldaketaren kausa nagusia CO2 dela. Lau, temperatura freskoago mantentzen dute eta aurreko udan ederki eskertu genien. Bost, lurraren higadura saiesten dute eta beraz euri egiten dunean ez da olako errekarik sortzen malda bera, ez da? Sei, lurzorua egonkortzen dute sustraiekin eusten diotelako. Zazpi, transpirazioaren bidez, ba, airean dagoen ezetasunaren oreka mantentzen dute. Zortzi, biodibertsitatearen etxea dira, espezie bizidun askori babesa eta janaria ematen diote. Bederatzi, giza beroi ere ematen dizkibute elikagaiak, berotzeko energia eta tresnak egiteko materiala. Eta hamar, ba, bueno, baso osasuntxu hauek zuhaitzentzat ere indartsuagoak dira, ez da? Askoz ere izurrite gutxiago izaten dituzte eta sutei aurre egiteko ere gaitasun handiagoa. Orduan, aurrera begira, basogintzaren helburua izan daiteke batetik, ba, sistema konplexuak diren basoiek babestea, edo bestetik, eta zoritxarrez nagusi den eredua da, ba, alik etekin ekonomiko handiena ateratzeko landaketak egitea, ez da? Eta badakigu hoien ezaugarriak zein diren, ba, hartzen da azkar azten den zuhaitz bat, izan daiteke sindispinua eukaliptoa, sartzen dira denak batera hilaran, aterare denak batera ateratzen dira makinaria astunekin arraseko mozketak eta matarrasak eginda, eta ba, bueno, eredu honek eragin kaltegarriak ditu bai lurzoruetan, bioaniztasunean eta urari eusteko gaitasunean, besteak beste. Bueno, eta eredu intensibo honi aurre egiteko, ba, sortu da Baso Biziak plataforma 2021. Zertarako? Ba, bueno, eukalipto landaketak geldiarazteko eta bertako espezies osatutako baso bioanitzak sustatzeko. Gaur egun dagoeneko 18 herrietan daude taldeak, 17 hektareatan 5.800 landare landatu dituzte auzolanean, eta landaketak egiteaz gain mozioak aurkeztu dituzte udaletan, eta horri esker, ba, gaur egun EAen herri hauetan debekatuta daude eukalipto landaketak. Bergara, Antzuola, Itxasondo, Oiartzun, Oñati, Usurbil, Atxondo eta Murrion. Eta eukaliptoen moratoria bat onartuta dago beste herri hauetan. Zumaia, Ordizia, Legorreta, Ataun eta Ikastegietan. Ba, eskerrik asko Estitxu. Haze oinarri eman diguzuna gaur basogintza zitze egiteko, eta horretarako Errez Kooperatibako Marke Larriola Bengoa eta Iñaki Etxebeste gonbidatu ditugunez, ba, berai ere paso emango digu. Eta esan bezala, ba, hementxe, Markel Arriola Bengoa eta Iñaki Etxebeste ongi etorri bioi. Azteko eskatu genizuen, objekturen bat ekartzeko eta berezi xamar bat ekarri duzu, azalduko diguzu ezer lehen? Bueno, baso gintzen oso popularra indan trasto bat ekarri dugu. Vertex bezala esautzen da, baina berez teknikoki ipsometro bat izango ditzake. Eta garaierak neurtzeko tramankulu bat. Kasu honetan berezitasun nagusiena da soinuan oinarritzen dela garaiera neurtzeko. Ba, garaiera baino zehazki kasu honetan distantzia izango litzake. Nola neurtu daiteke soinu bidez distantzia bat? Ba Markelek uste maldin badago zela aitoriko katzen dugu arbolan enborrian metro eta marrera eta bien artean komunikatzen dira soinuz eta Oiartzunan zela baitz berandutzean arabera, diferentzian, denbora diferentziatik kalkulatzen da ze distantzia dagoen. Eta ostian ja trigonometria bitxartez garaiera. Eta, kao, hemen zegatik soinua, ze perez basoan, basabeian, perez baso polit baten aurkituko genituzke, ba, zuaizka pilo bat, sastrakak, denetik, eta orduen, erabeliko bagen zintxa bat, ero laserra, ero denalakoa, beti traban egongo lirak ez, horrek beste landare horrek. Soinuak ez, soinuak bueltan mutzen ze, bere bidea bilatzen dago ebren artian, eta orduan distantzia hori ondo kalkulatzen dago.
Eta, bueno, erre ez kooperatiboki ezaten ez, zuek hoi neurketa hoi zertako erabiltzen zue, o zer da erre zen iten ez zuena edo? Bai, bueno, ekarri dugu bai darako kriston zalantzak auki du. Zer aparato ekarri, eta bada aparato bat egunerokotasunien asko erabiltzen duguna, eta gero esan gaiken eiko frikixia garela teknologiakin, asko Iñakin influentziaz. Eta bueno, aber, erabiltzen dugu asko inventarixuek itxeko, eta inventario horretan zuaitzen altueran hortu bihau. Inventarixuek itxen ditugu arrazo desberdinagatik. Adibidez, inogu inventarixo bat EAEko baso osasuna eta basuen askuntzak neurtzeko, neurtzen ditugu pinudixek bai, moztu bihar diesen pinudixek, bertako basuetan bebai bakanketak itxen ditugu nien, eta aukeratu bihugu nien zer zuaitz moztu bihar dan, ba horren altueran neurtzeko, eixenetan horako erabierak emuten zau. Nondik nora erabakizan duten zuen kooperatiba, errez kooperatiba sortzea eta zeri erantzun nahian edo? Galdera, zaila. Market eta bisok bidian guretzatu da bibidar. Eta behin izen zen urte pilo badala, ikasketak eta ikerketa gurutzatzen zen momentu baten. Ez da, ama piku urte, kasik. Eta ostien izen zen, neu aramaixora bizitzen joan itzen momentuan. Eta hor ikerketa ibilbidea maitzi har zauen, eta bueno, beste lantxo batzuk iten segitzen batera, eta hortik sortzen da errez. Eta errez bera azizan izen da guzti, zera baita ikerketako DG horrekin, hasiera baten ikerketari babesa nagusi izan. Basua ilotuta bebai, baina gero eta garrantzia gehiagoki zauen baso gintzako alkularitza ero zelaiteko zerbitzu horrek. Hai. Eta bai, errezen izena bera, badator iru itzen zelaiteko esaneagatik, erre izkiarekin, erre da estadistikako hizkuntza klasiko bat, eta programazio hizkuntza bat, eta hori asko ibiltzen dugu. Errez, erraz, ustoz, euskara zuzenki izango zala, erraz itxia, ez dakit askotan nortzen dugun, baina zaiatu bintzen zaiatzen gara. Eta errez, ba sua darizela, ez askar itxeko esfortzu bateken. Hori bat ez be Markelek, eta bai, nire bat ibaliz ustot, gauzak etarren zartu ingo lirak zela, baina. Bueno, eta ikusia daure bai, basoa eta landaketa bereizte dituzuela. Ze bere izketa mota ite zuena, o xikata zalde duzu igual? Bai, eta burat Iñaki hasidan horretatik abiatute, eh? Erre sortu gauenien ez geuken helburu oso argi bat, lan amotez uzkun momentu horretan, eta jonda apurka-apurke formia hartzen. Ez geuken hasieran aurre ikuspen bat, erre zau izango da, erbesti izango da, eta apurka-apurke joanga, esan geike, ba, bestelako basogintza eredu baten espezializatzen. Bixok aukidu hasieratik, ero beti danik, sensibilitate berezixe basuekiko, naturakiko, eta naturako komplejotasunekiko, eta sartu gaba apurka-apurke ba, basogintza berezi horretan sakontzen eta espezializatzen. Asko, eta zen gurtietan egixe da, ba, badala gai bat oso purixen dauena, eta asko itxen da berro horren inguruen, eta asko sortu da dikotomia bat, basoa eta landaketan arteko dikotomia hori, zeratzen garen ez elikatzen, ero zeratzen garen azela bai alternatiba jarten bai hitz horrei. Uste dugu basoa hitza, bueno, dala termino, ero kontzeptu kultural batei erreferentia itxen duzun termino bat, eta landaketa bada basu eratzeko modu bat. Askotan basu erabiltzen da sistema oso komplejo baten, ero batei erreferentzia itxeko hitz moduen, eta landaketa sistema oso simplifikatu batei erreferentzia itxeko hitz moduen. Ez to guzti edienik oso eraginkorrak, eta gainera aldentzen gaitxua asko nire ustez baserri mundutik. Basue, ondalaun urte basu esan, eta oso ekosistema simplifikabek ziren, pinudi askoa zen eta abar, eta ezin gehiak esan hori basue etzanik. Eta bestalde batetik, landaketa batetik abiatute, sortu leke basu bat oso komplejue edo oso simplifikatue. Eta dikotomia horren ordez edo berba horren ordez proposatzen dugun berbi eta bueno, gu proposatzen duguna edo gure itzen duguna da konplejutasuna. Eta zientziak eta landes berdinak erakutsi daue zelan basu zenbat eta konplejua beizen
orduen eta aberatza bedala, eta orduen eta ekosistema zerbitzu hobiek eskaintzen dituela. Komplejoa esatezun hortan zerta bereiztez, eta zer da baso komplejo bat? Bai, bai. Komplejutasune emuten dutzo basuei hainbat faktorek. Adibidez, espezie desberdinek aukitxiek, espezie bakoitzan barruen genetika desberdinek aukitxiek, adin desberdinek, egitura desberdinek, forma desberdinek egotibe bai. Askotan esaten dugu, aberastasune edo komplejutasune eskala txiki xenetik abiatute. Eskala txiki xena izin lehik eskala genetiko bat, edo eskala mikroskopiko bat, eta hortik abiatute, basu eta zenbat eta komplejua behizen, horrekia ondixabe mantentzen da, eta lehen ez ditu gaipatu den moduen, ba, zerbitzu horrek emuten ditu berme ondixabaz eta indiarra ondixabaz. Zerbitzu ezari garela eta ez ditu berak ere aipatu ditu zueixka gazteak eta horrek etorkizunera behira jartzen gaitu nolabait, eta basogintza ereduaz eta politikez ari garela, etorkizunera begira, kontuan hartuta baldintza klimatikoak batez ere esponentzialki aldatzen ari direla, zuek nolako basogintza eredua izan daitekela, edo egungo basogintza nola tratatu beharko litzatekela uste duzu? Basogintza beti, sorreratik eta batez be ikasgai, edo zelaitzeko disziplina bilakatu zen 18. mende horretatik, izan da plangintza ariketa bat, eta luzerako plangintza ariketa bat. Gaur-gaurkoz, eta bat ezbe dinamika industrialek eroen gaitxue oso epe motzera, pentsatzera, askotan hiletako planetara. Basogintzan plangintza hori eun, berrun urtera eramatea oso oikoa izan da iraganean, eta galdu inda. Momentu baten galdu inda, eta bilakatu da 20 urteko, 10 urteko kontu bat. Gure indau, bai ikerketak eta bai beste akademiak bere indauen aldarrik apena, eta da, zelabait, gaur-gaurkoz egokitzapen ahalmena da eskatu behar duzuna edozein sistemari. Komplexutasun nitza hori lehen aipatu dugu, eta berez badau alderdi tekniko bat, eta gehien promozionatu dauen autoretariko batek, Klaus Putmanek, bere itzalitan saiatu egiten da komplexotasuna hitza ez ibiltzen ze konotazio negatiboa dauka. Baina atzetik badauka oso garrantzitsuena eta plangintzarako oso garrantzitsua den kontu bat, eta da geroz eta erresago itzen jakula estadistika oso saiak lehenago teorikoak zirenak aurrera eramatea. Eta plangintzan horrek oso eragin zuzena dauke. Modelo estadistikoak erabilin behar diaz, esperientzia bateratu behar da, sartu behar da hor. Eta horren egokitzapena horretan gaur-gaurkoz berme eta probabilistikoki aukera gehien emuten duzkuna da aniztasuna. Autore berdin honek, Klaus Putmanek, berak erabiltzen da askotan metafora antzeko bat, ez? Eta gure haitzen dauna. Guk erabiltzen dau txakurra eta frisbean, txakurra eta diskuan metafora. Txakurra batik disko bat botatzerako orduan ez daki nora doian. Jarraitu itzen dau, aldauen bezala, eta berutza datorrela orduen salto egin. Horrek ez dago gure esan informaziorik ez dago labiltzen, begire dau. Guk plangintza horretan, ero etorkizuneko egokitzapena ahalmen hori bermatzea aldera, jarraipen bat egin behar dau, eta datuak hartzia, ero zelabait, zorrotzak izatea estadistikoki, behar eskotzat jotzen dugu. Galuzatu naz, baina, horra. Ez, egokitzapen basogintza ipaduta, psikiator sakondun egiten nuke gehiago ere espeziei dagokionez. Etorkizunean, erresiliente izango diren espeziak aldatzeko probabilidadea egongo da, ez? Klima aldaketarekin batera. Hor, kasu horretan zer nolako espeziak izango gintuzke, edo egin beharko litzateke erresilienteagoak direnen aldeko autua, pagoa aipatu da Nafarroan gehien dagoen zuaitza dena, baina aldi berean klima mediterraneo batera egokitzeko zailtasun gehien daukana ere izango litzateke. Bai. Askotan esaten dugu bertako basuek badaukiela egokitzeko gaitasun handi xaue eta badauko zergati oso sakon bat. Kontrako ejemplotik edo eredutik hastiarren gaur adibidez, gaur egun itsaspinua landatzen da hemen edo kriptomeria landatzen da hemen. Ekartzen da genetika bat gaur egungo egoeretara eta gaur egungo biharretara eta eskakizunetara egokitzen dana, baina ez da nikueko tutan hartzen espezi horren turnu esate jako basuen egon bidan denpora hori, turnu horretan jasoko dituen aldaketetara egokitzeko almen auki bihar dauela, eta
turno horrek geroz eta altua bekizaten diez, ba oin arteko espeziak eukaliptu eia gaixotasun da izorritiekin faietan dabil, pinue bebai izin izpinue faiau da, borduen ja berrogota bost, irurogota mar, laro gehi urteko turnuetan gabitz. Estatistikoki ez da bape probabliek gaur egungo baldintza horrek mantentzie hemendik laro gehi urtera, berez oso probablie da espezie horrek daukien aberastasun genetiko txikixaz eta ondorixoz egokitzeko gaitasun txikixaz egonkor mantentzia baso horretan. Kontrako eredu bat izango litzake eta espezie bat aipatzearen edo genero bat eskurra daukien zuhaitzak edo bueno, aritzak eta badauko Euskal Herrian hainbat espezie, baina espezie bakoitzeko zuhaitz bakoitzak dauko informazio genetiko oso desberdin bat orokorrien. Eta baiara bakoitzeko aritzak edo erkametzak edo izaten diez oso desberdinak euren artien. Horrek ahalbidetzen dau bixer hemendik egun urtera egoeri aldatzen danien, batzuk sufririko daue, baina beti egongo da zuhaitzen bat gai izango dana egoera barri horretara egokitzeko eta gainera gurutzak eta genetikuek emungo diez eta espezie horrek evoluziona bali izango dau lekuaz batera. Beraz, eta paguek aipatu duzu moduen, paguek galduko ditu espazio batzuk, baina paguek bere horretan bebai, baduko bere aberastasun genetikue, eta lortuko dau egokitzi. Horretarako be, bereziki garrantzitsu da, landaketak itzen ditugunin adibidez, ahalik eta genetika gertukuena hartzie baso horreik berritzeko. Bueno, eta irakurri berria deure bai, aste hauetan izan dezuela erasoan bat edo, ez dakit zerbait aipatu nahiko zenueken edo... Aipatzeko gutxi dau. Zaila da ulertzia zergatik izan den holan, zergatik izan den gure kotxia, erramintza oso garrantzitsua guretako kotxia, denboran bestela biliko gineke baina ziren basoik baso. Garbi daukena ez dela freno bat izango, zaurrela jarraituko gola eta ez da. Gogo handiz ez, oza, eskertzeko bat ez be, jentia. Ba, bezan oso handiz egazo dago eta eskerren alaraztia mendipe, danei. Baina ez dago ezer aldatuko. Berlin jarraituko horrela eta listo. Bueno, ba, Berlin jarraitz horretan galdetu nahi zuegu baita ere, ea zer dela eta zuen autua gero eta talde gehiago daude hori ere aipatu da. Baina basoen alde eta zerbitzu ekosistemiko gehiago eskaintzen dituen basoen alde, zer dela eta jarraitzen duzuen asmorretan edo bizimodu horri zergatik eusten diozuen? Gusto deneiko pertsona pasionala garela eta horrek aburra dela laguntzen duzkula. Oinarri batetik abiatzen dugu bai gure proposamena, eta da, herri moruen uste dugu badaukogula erantzunkizun bat, kontsumitzen dugun horren ekoizpenan ardura du nitzeko. Beraz, gaur egungo basogintzare du kritika bat itzen dut zau, baina uste dugu oinarri zen dagoela, edo zutabe nagusi zen bidala ekoizpena. Eta horretarako sortu biogu ekoizpen eredu barri bat. Adibidez, nekazaritzan agroekologia mugimendua sortu da moduen, edo beste nekazaritza modu batzuk sortu diezen moduen, uste dugu basogintzan txanda bai badala, eta lortu behar dugula ekoiztie beste modu baten, oinarteko prozesu kolonialista danak indartzen ez jarraitzeko, ze gaur egunien bebai egurre beste herrialde batzutatik lapurtzen jarraitzen dugu. Eta aldi berien, hori ekoizten dugun aldi berien, bermatzeko basuek emunalizen daixien gainontzeko ekosistema zerbitzu danak, diela zeobixen maksimizazinue, uren erregulazinue hobetzie, eta bar, horren beste sinisten dugu horretan, ba, energia ondixe eskaintzen dut zaule. Eta ja nik uste dut larri sartu garela atzera muteko. Badago atzera biak. Ez dakit. Bueno, ikusita ze pasioetako jartzei duzuen, pixka zein da zuen laneko momentu gustokona, o zein da gehiena betetzei zuena? Ba, nik buelta bezinte muntzat galdera hone, abisota gengo zen galderakin. Oingoz, taldeko zorioneko bakarranaz oinezidan duela bulegora. Eta txetik bulegorako goizeko pasio hori oso politxe da. Eta pixka gainean ideiak eta zuzetzeko eta bintzek gixen disfrutatzen momentua bada. Bai, niri bezai itxeja galderi, eh? Ba, zola momentu itxo batzuk, orokortzi darren
Enaz pertsona nik urduri xorduen bulegoen asko goten az, baina apurat ez nago horren beste betetzen eta basuen abenien eta igual baso oso komplejo baten sartzen garen nien eta topetan ditugu nien balako arnaz guniek egixeda bereziki gustora goten azela. Ba, eskarrik asko bikote basoko komplexutasun hori gure erakartzeagatik eta baso gintzari kritika egiteatik, baina alternatiba proposatuz. Bukatzeko abestitxe bat eskatu dizuegu, ze aurkeztuko aldi guzue. Gusto, markerak daukela hemen giltza. Zalantzan dixek aukidugu. Peio Mario Tainon txepetxarenak aukeratu dugu, eta aukeratu dugu hori, eta gainera irratzaioen izena apurata aipatuaz, egonarri berezi bat erakusten dagoelako basuei begiratzeko eta ekosistemai begiratzeko, errespetu handiz eta begirunez begiratzen dutzo kasu honetan txepetxai, eta txepetxan prozesu desberdinei. Uste dugu hori dala, zehazki, baso gintzare duen eta bihertoguna, hau da, basoko prozesu desberdinek ezagutu zain jut amaitatzie, eta horrek barneratuz kudak eta eredu barri bat sortzie, eta aldi berien, ba, hau moduko aspaldikuek diesen ezagutzak batu, barneratu eta barrixek sortzen hastia. Ba, eskerrik asko entzun egingo dugu. Gizon ikastun argileak, nola piztileak izan litezken, gure erakuslarileak, erlia da bat aipatzen dana, ozelan harri garrileak, jartzen dituzten gure aurrian, honek eta txingurrileak, xepetxak berriz erakusten du, hainbeste nola aibileak. Zotz batek aixa jasoko luke, nola karga gutxi duan, baina gustatzen zaio jartzia, adar sendo xiaguan, amildu arren ez leike galdu, dakielako eguan, baina arkitzen baldin bada ere, urnizko alda miluan, iru lau aldi xampatutzen du, seguru ote daguan. Euskal lurreko txorilletan dan, txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra, egi argileak buru xampala, moko txentia aurrera, gorputza motxan kalaburrak, saltokako ibilera, xalapartako egalarila, eta kantari ergela. Bueno, dakizuen bezala egunarriago bigarren zatein esperientzia baten ingurun hitz egite dugu, eta hortako Eneritz otamen digunbiatu dugu, igeldoko esneagetik. Egunon, Eneritz? Berdin, eskerrik asko, gonbidatzeatik. Bueno, aipatu duzu, pixka zuen proiektu berri, o zer gaitik hasi zineten, bueno, esne gintzan? Ba, bueno, hasi baino jarraitu indeguk nere bikoten baserria jundakoa naizni, eta baserri hortan baia urte desente esneako izten naiziela. Nere bikoten aita izan zan kalea saltzen hasi izana, oain dala 40+ urte, eta babukin deuna da jarraitu lan hortan. Ekoizten duzuena, esnea da, produktu elaboratuak ere bai, zertan zentratzen zarete? Ba, guk ite deuna da, esnea ekoiztu eta esnea saldu, oain goz. Burun izate deu, ba, eraldatzea edo zerbait gehiu itea, baina oain goz esnea ekoiztu, pasterizatu eta geok saltze deu,
Eta ustiepen hortan zenbat behiekin, nola da zuen lan egiteko modua, miskat? Ba, bai da, gure ikulue edo gure baserrie pixkate transizio edo aldaketan daun baserri bat. Oain dala ba, mar urte edo, ba, gutxi gorera edo geixo, egun da hogei bat behi jesten aizan ikulu batzan. Eta gaur egun, ba, hogeita mar bat behin esnea jeste deu eta esne guzie saltze deu kalen. Nola egin duzu trantsizio hori alegia, ia egun buru gutxiago da pasatzea, nola egiten da? Ba, nik ez. Beste aldeko bidean ikustet asko bultzatako bide bat izan zala, bai ba, politiken, erabaki politikon bitartez, eta nik ustet sektore edo azpi sektore hau, justu behi esne sektore hau asko eramandala bide hortan, bai, ba, buruk haunditu, behiek ikulun euki, bazka kanpotik ekarri, eta nik uste bide hori nahiko errexin zala, baino atzeako bidea itea, kostatzen dan bide bada, ez? Laguntzaik ez daukezulako hortan eta ba juntzialako gurpiltzoro baten, ba inbertsio maila handi baten, makinari eskatzen duen eredu baten, kanpotiken oso dependentea zean eredu baten eta claro, ba hor oreka ekonomikoa bilatzea eta bizik irautea eta hori dena ba nekezita, baina bueno, pixkanaka bagoaz. Igeldo, bueno, Donostitik horren gertu egunik, salmentare Donosti alde egitezu edo nolakoa salmenta? Lehen produzio handia izanik, oain txikitze horta? Bai, bueno, lehen ekoizpen handia gendeukenen, egie da, zati bat kalea saltze gendula eta beste zati bat kooperatibai saltze geniola, bertako bazkidek izan geha eta izaten jarraitze deu. Baino egie da, ba, kooperatibak edo industriak ordaintzen duen preziotan koiztea, ba, askotan galeretan koiztea izan dela, eta hartu gendun erabaki izan zen, ba, bueno, buru gutxituko itxeu, eta koizten duen esne guziekiok saltzen saiatuko geha. Eta galdera indiazu? Bai, ea zuen salmenta, bueno, Donosti aldean. Oida, bai, esnea oso produktu galkorra da, gukaina pasterizazio, aldanda pasterizazio simple nahi txegu, eta orduan aste beteko iraupena dauke gure esnek, orduan ba oso zirkuito laburren muitzegea, ba urrutina, ba Orio eta Errenteri eta Donosti alde guzie. Egie da, suerte handi daukeula, jende pila bat bizi dala gure ingurun eta horrek erreste igula ba bertan merkatue bilatzea edo gure esneguzie enpleatzea. Zuen kasua ohiko alda. Txikitze hori gero eta gehiago ematen den kontua da. Kexe asko sumatu izan ditugu esneko izlen partetik ere. Bai, bueno, ohikona ez da erresa ez dalako, ez? Osea, salmenta zuzenan garai baten orain dela 40 urte egon zitekeen sare hori pikutara juntzan eta hala nahi izan zuelako, ordun jende guztiek bideratu zen industriari esnea saltzea. Ordun industriari esnea saltzen diozunen egie da, ba, zenbait eta litro gehiago atera, ba, ordun da prezio bea lortzen dezula, ordun jendea bideratu da ba, behiko puru gehiago jartzea eta horretara bideratu da. Eta egie da, ez dala oso sustengarri suertatu ekonomikoki eredu hori, ez ekonomikoki eta ez ekologikoki eta sozialki ere, ez da oso sustengarri suertatu, baino egie da, ba, gelditzen dienak bide hori jarraitu dutela gehienek, oso gutxi gehala ba, salmenta zuzena eta eraldatu eta bide hori hartu deunak, baino bueno, nik uste, sektoreak bizirik jarraitzeko bidea hori dala, ez? Ze beste bidetik jundan jende guzi, jende asko bidean gelditu da, ez? Azkeneko ba, dozena bat urten esne behien ikulun euneko oso handi bat erdie baino gehiago galdu da Gipuzkoan zehazki eta ez da normalena, baina nik uste irten bide bakarra dala.
Bueno, eta ikusita zuek horremeste behieti jetzi zinetela produzion, jendeak ez dakik aldetu izan duzuen, gabe lehen ezin saldo ibili esnea eta guain igual falta ukitzea edo denea ez aiatzea. Bueno, daukezuna saltzezu ez, gure esnea iristen dan tokiaino iristea eta daukeuna saltze deu, gure bezeroi erantzuteko aina esneko izte deu eta horrekin moldatzea, bai. Ba, gizun eritz, astero saskia betetzen goazela, kasu honetan galkorra da esne, eta badaz dugu sartuko ea kadukaduta iritsi behar lehen. Kadukatu baina, jogurrin edo mamitxuta bintza dena. Baina ala ere, saskia ateratzen dugu bitartean, galdera luzatuta geratu dadin, galdera bat bota behar duzu, ea jendeak zozketan parte hartu alizateko erantzuna bidali behar duelako, beraz, galdera bat esne gintzaren inguruan. Bueno, dudan ibil naiz eta enekin seguro ze galdetu, baina galdetuko dut ia ba, jendek badakin behi baten ernari aldie edo aurdun aldie zenbat denborakoa dan. Uno eskerrik asko galdera horretik, ez da nik pentsatzen hasita guantxe ez nuke asumatuko eta hortako zenbaki bat jarriko izago memeran, elik guantxe izanguna. Bai, esango dut, 6-8-8-8-6-9-4-5 zenbakia da, errepikatu matin. Bai, 6-8-8-8-6-9-5. Eta esan dakoa, ba, galderari erantzun, jada saskia bete xamarra dago eta hau ustu egingo dugu, berriz ere betetzen hasteko argiako produktua ditugu, baita balerlipeko eztia ere, arkatza garagarloa eta baztango xurie arloa. Zuk ere nereiz parte hartu dezakezu, eh? Erantzuna bidalia ernariak zenbat irauten duen eta ea asmatzen duzun. Eta ondaino gaurko saioa, hemen txutziko dugu? Bai, hau bena. Bueno, jakizue argia.eus atarian eta baita bizi baratze atarian ere ikusgai dagoela, baita beste podcast eta bideopodcast plataformetan, eta besterik gabe, badatorren astera arte, hemen txegongo gara. Egon harria, lurari entzuten dion saioa.